eta musika sortu zen. Tokiru Unibertsitatearen lehenengo online seminarioa duzue hau. Telleria doktorea. Triangelua jo zuen kursu bukarako festan. Martínez doktorea. Ikusi duzun nire panderoa. Zoriontsu bizi ziren denak paradisoan. Txoritxoa, txiruliruli, txirulirula. Kondenatua izango zara. Ez dute isiltasuna soportatzen. Euriz da... Batucada! Niri Juan Sebastián... Ja. Euskal musikaren monstruo bat jaio zen. Gozilla. Ludwig van Beethoven. Beti. Antero. Txamarrotilla. Ollo ipurdia. Ez dugu zaldirik. Beraz. Ez gira zaldunak. Ez dugu abirik. Baiez ba, pesau! Egarra urteten zait. Begibietatik. Ez dira betiko garai honenak. Zeitz politak, Jonander. Lanpostu bat libre geratu da. Ama! Zaude izirik aurra! Ondo gaurea, izena daukata zurea. Txarra! Polizia! Protesta zendu! Justizia kakazar bat da! Bai, baina... Inon baino alaiagoa izanen da. Viva Rioja, viva Navarra, ustu dezagun pitxarra. Non hago ze larretan. Pastorzu urepen! This is the Pátano that I love the most. This is the Pátano that I love the most. Nola nahi duzu jendeak ulertzea? Ja, baina metabra- Ez da ulertzen. Aldatu behar duzu. Soyosios mañaniet semiene alialeja sios mañaniet aliamen semene yesero mañaniet alamiane soyos. Kili! Ona, beste bat joko dugu, harin bat, fandangoa, bilibilketa bat.